Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ongi etorriak Nafarroako janariak saiora. Gaurko saioan Asier Juan Beltz gaztak aurkeztuko dizkigu, eta tipule eta ardi gazta kaputxinoa sukaldatuko dugu. Ondoren, Lorenzo Sarratearekin arituko gara Ernauta Euskal Txerriei buruz, eta atza eta porru fritata sukaldatuko dugu. Bueno, Asier, konta iguzu, nor zaitugu? Kaixo, bai, ni Berueteko gazte bat naiz, hemen familiako tradizioarekin segitu nahi duena, eta hemen txegabitz, pixko bat gure produktuak eragusten, gure familia tradizioare erakutsi nahian jendeari, zergatik jendeak askotan ikusten du gazta bat, eta ez daki bere atzean zer dagoen, eta ni etorri naiz pixko bat gauz guzti hauek erakutsi nahian, hori da. Eta konta iguzu, nolatan sartu zinen mundu honetan, ekoizpeneko mundu honetan? Betidani gure familian tradizioa handia egondu da, ardiekin eta, zergatik Beruete herri txiki bada eta badu mendia handia ditu, soro ederrak ere bai, zergatik hemen klima oso ona daukagu, ez? Belar, berde fresko hau ateratzeko, eta familitik betidanik ardiak eduki ditugu, eta 1988an ja hasi ginen ofizialki gure etiketa bat atera, gure izenarekin, gure baserri izenarekin ateratzen, eta orduan jende gaztea ere behar da, ez? Orduan gure aitonak eta osabak eta erakutsi digute lan hau nola dijoan, baina beti gazte bat etortzea eta teknologia berriak eta ilusio berriarekin horrela hasi ginen, eta 2012tik orain arte hortan gabiltza. Eraten duzun bezala ez, tradizio handiko familia duzue, gazta mundu honetan. Nola zabete antolatuak familia bezala, ekoizpen hau aurrera ateratzeko? Bakoitza bere lana du, ez? Hasierat ardiak zaintzen eta bi osabak ibiltzen dira, eta nire aitak ere bai beti esku botatzen diote. Gero ere bai arrarasko lagun bat ere badugu beti laguntzen diguna, ardien lan guztietan, jesten, zelaietara ekartzen, eta dena txukun edukitzen zagatik. Hola ikusten da dena berde, baina bere lana du, eta izeba ibiltzen da gazta egiten, eta nik botatzen diot esku bat gaztantegian, eta gero gazta guztia prestatu, etiketatu, bezeroekin egon, eraman, zagatik saiatzen gara guk bezeroarekin harreman zuzena edukitzea. Ulertzen duzuek ziklo guztia egiten duzuela, ez? Umatzetik, ardiak hasi eta produktu guztiare bai elaboratu, ez? Bai, guk egiten dugu dena hasieratik eta gero mimo handiz eginez eta horrela gero ere erantzuna edukitzen du bere produktuak, ez? Kalitate aldetik eta jendeak ere hori ikusten du eta balore handia hartzen du horrela. Horai konta duzu, ardien inguruan, hor atzekaldan ditugun ardien inguruan, zein ardi klase dituzue? Guk ardi hilatxa daukagu, bertako ardia, zergatik hemen altuera handian gaude, oraintxe bertan 900 metrotan egongo gara, gero Ireber Ernaizu mendira udan botatzen ditugunean, hor ja 1200 metrora ere iristen dira, eta horrelako ardia behar da, ez? Zergatik mendian eta ongi bitzen dena, eta gero produzio aldetik ere bere erantzuna eukitzea, ez? Gainera kalitatez guk hemen bertakoak zer esan behar dugu, ez? Eta jendeak ere esaten duenaz, nik hori ulertze dut ze ardi honek ematen duen esne kalitatea gero gaztan kriston erantzuna izaten du. Nabaritzen da. Hemen eta gero kanpora ere ateratzen zarenean edo lehiaketa batera edo jendeak gero ikusten du ze kalitateko produktua den, bai. Zenbateko artaldea manejatzen duzue? Oraintxe bertan 700 ardiko artaldea edukiko dugu, hori da. Lote ezberdinetan sakabanatzen ditugu, adibidez hemen 700 ez daude, lote bat ditugu, zergatik saiatzen gara hori, abendutik abuztu erdialdera jesten eta gazta ekoizten, ez? Zergatik egingo bagenu 700ak, hilabete gutxian, ze pasatuko zen,
bere gaztaren erregulartasuna ez zen berdin mantenduko. Momentu batan egingo genuke gazta asko, eta sekatzen joango zen, orduan saiatzen gara, ahalik eta hilabete gehienak luzatzen, gero gazta, bi hilabete terdi eta 5 hilabete tartean saldu ahal izateko. Gero badaude bezero batzuk igual urte batekoa nahi duten, eta orduan bereizten dugu, baina saiatzen gara beti gaztak bere erregulartasun nahiko antzekoa edukitzen. Horrela ere bai, kalitate bat bermatzen duzu, ezta? Hori da, eta bezeroak nahi duena. Eta adibidez, norbaiten nahi badu pixko zara bat, gordetzen diogu, baina saiatu beti ekilibrio berdin bat izaten hori da. Gero, ardiratzen gaiarekin jarraituz, familiak beti izan du tradizio hau, betitik lan egin izan du arraza honekin? Bai, betidanik, eta ardiez apartez, behiak eta ganadu osoa zuten, ez? Zergatik, berueten ere ikusten bat zute oso etxe handiak dira, ez? Eta zergatik dira handia, horretarako daudelako prestatutak. Zeratik, ukuiluan beti egoten zen ganadua, ez? Ardiak, behiak, astoak, behar zena. Erdian bizitzeko eta goian ja hor gordetzen zen urte guziko belarra, gero neguan emateko, eta horrela daude antolatuta etxe guztiak. Eta orduan, famili guztiak beruetetik ganaduz bizi ziren. Gero segitzen, batzuk segitzen dugu, beste batzuk behiekin edo zaldiekin, eta hori, betidanik izan dugu. Gaztaren ekoizpen prozesuari dagokionez, zenbat denbora hartzen du elaborazio prozesu honek? Hasten gara jaisten, ez? Jaisten dugu egunean 2 aldiz, goizean eta arratsaldean, eta gero behin jetzita eta behin oztuta eramaten dugu gaztandegira. Behin gazta ekoizteko. Izaten da, egun bateko esnea edo bi egunekoa. Segun ze hilabetetan gaude eta esene asko dagoen edo gutxi asko dagoenean egunero egiten dugu edo bestela 2 egunetik, ez? Eramaten dugu, gero kuban berotzen dugu, gatzaria, fermentoa dena botatzen dizkiogu, eta hor egongo da ordu pare bat, ez? Behin berotzen, bere prozesua egiten, eta behin prozesua eta prest dagoenen mami guztia moldetan sartzeko, hor eukiko dugu beste ordu terdi, ordu terdi moldetan sartzen, gero prentsan utzi behar da ere denbora desente, gero prentsatik gatzurara ere eman behar ditugu, gatzuran ere uzten dira, bere orduak ere uzten dira, eta gero kamara eramatzen dugu, ontzeko eta mantentzeko. Orduan oso prozesu luzea da. Eta konta iguzu, Asier, ezaguna da gazten munduan txapelketak ospatu hori direla. Inolako saririk irabazi alduzu, Bai, noizbehinka bat edo beste lortu ditugu, adibidez nire osabak hasi zirenean gaztanderekiarekin ere Nafarroko uarterakiekoa ere lortu zuten, eta gero ere hori lortu dugu Goltsi Saguarreko lehiaketan domina batzuk ere, hor ikusten dituzen bezala, 2011an, 2012an, gero 2017an ere, eta azkenengo urtean 2019ko txapelketan ere, Bergamo Italiako txapelketan lortu genituen ere. Horiek beti ongi etortzen dira, ez? Gero produktuari izena ematen diote, eta beti propaganda pixko bat egiteko ere ongi etortzen da. Guretzako ere ez da garantzitsuena da bezeroari produktua gustatzea, eta arire bat etortzen bada ongi etortzen da gero saltzeko, ez? Gatik jendeak hori asko baloratzen du. Eta nabaritzen alda, sari hauetakoren bat irabaztea? Bai, nabaritzen da, zergatik gure bezeroak ohartzen dira, zergatik igual egunkarietan edo zerbait agertzen da, ero Baiarako aldizkarian, eta orduan jendeak ikusten du sari bat lortu duzula, eta orduan jende guztia etortzen da produktu horren bila, eta momentuan asko igotzen dira salmentak. Eta ere jendeak da momentu bat ere pertsonak probatzeko ze produktu egiten dugun eta saltzen dugu. Igual norbaitek ez du probatu, lortzen duzu sariren bat, esaten du, probatu behar dut produktu hau, eta probatzen du, gustatzen zaio, eta igual betiko bezero berri bat duzu, ez? Eta
Aukera bat azkenean, ez? Aukera bat. Hor daukazu nahi badezu apuntatu edo ez, apuntatzen zara eta zerbait ateratzen bada, gero sartzeko garaian ere horrek beti laguntzen du. Zero be etxetik saldu edo furgonetarekin ibili eta beste toki batutara joan, orduan horrena zuzenean saltzea da, azkenean hori da, eta alde horretatik asko laguntzen digu bai. Gero ikusten dugu zuen gazten artean batzuk Idiazabal sormarkaren barruan bezala daudera edo agertzen dira, bertze batzuk zuen markarekin agertzen dira. Hori nola funtzionatzen du? Bai, adibidez daukagu Idiazabal jatorrizko izendapenarekin Intsalas markako gure gazta, Intsalas gure baserria da. Eta azkenean, jatorri izendapenak asko laguntzen dizu ere saltzatzegatik. Hain izen handia dauka gure inguruan eta hemendik kanpo, azkenean seiu hori emategatik ere, jendeak ere joaten denean erostea, asko laguntzen du eta oso kontrolatuta eramaten dugu dena, zergatik etiketa bakoitza bere zenbakia dauka, gero beste kontra etiketa bat ere eramaten du, eta azkenean izaten dugu hemen ere bai kaseina bat, beste numerazioa batekin, eta numerazioanekin badakizu ze egunetan egin zen gazta, zenbat gazta egin genituen, eta adibidez, igual kontu handia eramaten zu, ja badakizu ezta ze sorotan ere edukitzen dituen ardi horiek, ez? Eta hori da, eta alde batit daukagu, Intsalas baserriko markarekin Idiazabal jatorrizko izendapena, eta gero beste alde batetik daukagu gure abizenarekin, Juan Beltz abizenarekin gure etiketa, ez? Gatik jende askok ezagutzen digu gure abizenarengatik, hori da. Eta orain kontatzenako zein niguke pixka bat, salmentan eta elaboratzen dituzuen produktu ezberdinak eta baita ere nola kontsumitzen diren? Bai, alde batetik egiten ditugu gazta naturala eta ketua. Ketua egiten dugu pagoaren egurarekin, ketzen dugu. Bere gustuaren ematen baitio eta jendeari asko gustatzen zaio hori, eta betidanik ere bai ze egiten zen baserri txikietan eta egiten ziren gaztak, hartzaiak uzten zuen bere txabolan bere gazta, eta hor egiten zuen ez sua eta dena, pixkanaka ketzen juten zen, eta adibidez jende asko Idiazabal gazta ketua bakarrik ezagutzen du kanpoan, eta hortatik ere bere ezberdintasuna du. Gero egiten ditugu ere bai tamaina ezberdinetakoak, egiten ditugu ja 2 kilotik gorako gaztak, handi hau, gero ertaina kilo 500, kilo 700 tartean, eta gero ja txikiak. Txikiak kilo 100, kilo 200-ekoak. Hori da, gero ere bai saltzen dugu zatika, erditik, kuinetan, bezeroak nahi duen bezala. Eta orain irekiko dugu gazta bat eta ikusteko nola dastatu ez. Denik eta behin erditik, hoberen moztea. Erditik mozten dugu, eta behin erdi bat edukita, ateratzen diogu kuina bat, ez? Adibidez, ahalko genuke 3 kuina atera. Eta behin kuina bat atera dugunean, etzan jarri, behin azala kendu eta ja kuinak ateratzen dizkiogu busketa txikiak dastatzeko, ez? Zeren eta askotan igual jendeak ez badaki irekitzen du eta ja hasten da horrela mozten eta ondatzen da, ez? Orduan beti hoberena dastatzeko gazta erditik moztu, behin erditik moztuta dugula kuina bat atera, egin dugun bezala, kuina bat moztu, etzan eta ja azala kendu. Behin azala kendu eta mozten diogu busketa batzuk eta ja daukagu dastatzeko, erraz, oso ongi. Gero ere bai badugu gazta krema, hau ja urte bateko gaztarekin egiten dugu, eta hau dastatzeko, kontatuko dizuet pixko bat, bote txikian eta handiagoan ere sartzen dugu. Bai, bi tamaina dauzkagu gazta zarra, gazta krema saltzeko. Hau fuerte izaten da, tragoska batzuk eta hartzeko jendeari asko gustatzen zaio. Martzen dugu gutxarian eta beti tostada txiki bat moztu ogian eta hola dastatzen da gure
gure gazta krema. Bueno, badaukagu gazta pres, gazta zarra ere bai, eta orain asko saltzen duguna ere bai da zenberena edo rekesona deitzen zaiona. Hori egiten dugu behin gazta ekoiztuta gelditzen den gatzurarekin. Hau, jendea hola asko zaintzen dena eta kirolaria asko eskatzen digute, ez? Eta hau dastatzeko bi modutan dastatzen dugu, bai? Dastatzen dugu eztiarekin edo azukrearekin, eta nahi duenak ere gabe, ez? Hau gaztan beraren nahiko antzekoa da, eta esan dizueten bezala hori gatzurarekin egitean hori grasa oso gutxi du eta proteina asko, orduan asko zaindu nahi badugu gozea daukagunean probatzea besterik ez dugu. Eta hau gero eta gehiago eskatzen digute, bezeroak. Bale. Eta dastatzeko esan dizueten bezala. Azukre pixko batekin edo eztiarekin ere dastatu dezakegu. Bakoitzak bere gustora. Hori da. Produktuek pinta ederra dute, egiaran. Orain sorpresatxo bat prestatu diguzu, eta iraganeko erramintak eta lan egiteko moduak erakutsi behar diguzu. Beraz, noratagoaz? Bale, oraintxe joango gara Artzaiaren txabolara eta hor erakutsiko dizut Artzainan non egoten zen eta ze instrumentu zaharrak erabiltzen zituen gazta egiteko. Gero ere bai erakutsiko dizuet lehengo itxitura zaharrak, nola oraindik ere mantentzen diren ere bai, lan asko dute, baina mantentzen diren, eta ikusteko pixko bat gure Juanbez familiako tradizioa nondik datorren. Ederki, goazen ba! Goazen ba! Ederki Asier, eta nola eta ekarri gaituzu? Honera etorri gara, Artzaiaren txabola erakustera, hemendik bai dator Juanbez familiako tradizioa, hemen egiten baizuen Artzaiak lo, eta lan egin ere ez, ardiak hemen zituenean mendian goian, hemen egon behar zuen, eta honera ekarri zaituztet. Artzaiaren txabola erakustera, eta gero ekarri ditut ere bai lehen gazta egiteko erabiltzen ziren egurrezko instrumentuak, ez? Alde batetik daukagu kaikua, hemen Artzaiak jetzi egiten zuen eta erabiltzen zuen esnea alde batetik bestera eraman ahal izateko. Gero, hemen daukagu inbutua, hemen iragatzi egiten zen, eta hausinekin, ez? Iragazten zuten, lehengoak esaten dute hausinekin iragatzi ezkero, bere esneari bere gustu ematen ziola, ez? Gustu berezi bat, eta gero gazta egitean hor gero ikusten zela, eta beste zapore bat zuela, ez? Gero, ekarri dizuet malatxa deitzen den instrumentu hau, gure gaztak ikusi bat dituzue, gure Juanbez markak logotipoan malatxa eramaten du azpian, eta hau guretzako instrumentu oso baliotsua da, ez? Hau behin esneari gatzaria ematean eta ja mamia prest dagoenean, honekin mamia puskatzen zen eta gero ja moldeetan sartzeko, ez? Gero, hau epakia, mamia ebakitzeko, erabiltzen zena, eta gero ere bai ekarri ditut bi zimitza, bai? Hau gehien bat Frantzian ere erabiltzen zuten asko, zimitza hau. Eta gero gu gehien bat hemen berueten eta erabili dugun zimitza hau izan da, bai?
Hemen beti marrazki bat edo jartzen dio hartzaileak, berearen lehen etiketearik etzenez, hartzaileak bere marrazkia edukitzen zuen, ez? Eta saltzeko garaian. Eta hauek izango lirateke lehengo instrumentu zaharrak. Eta hainbeste erakutsi digutena, ez? Gure aitonak eta gure familia guztiak. Gero ere bai erakutsiko dizuet lehengo itxiturak, nola egiten ziren itxiturak, horren igual asko erabiltzen dugu alambrea eta zergatik errezago delako eta gehiago irauten duelako. Niri adibidez gustatzen zait itxiturak ikustea lizarra nadarrak mozten direnean, zeiten ziren, moztu eta bere ostoaz ardiak elikatzen ziren. Eta behin, elikatuta eta gelitzen ziren adarroiek jasoiak, ostori gabe, orduan erabiltzen ziren itxiturak egiteko. Pena da, ez mantentzea dena, baina kriston lana du. Jendeak ez du imaginatzen ze lana duen. Niri gustatuko litzaidake dena horrela edukitzea, adibidez saiatzen naiz, ahalik eta gehien horrela itxi edo bestela seto naturalak edukitzen. Gero ere erakutsiko dizuet metak ere bai, oraindik ere jarraitzen dira egiten. Behin bordetan eta edukitzen zituztenean ardiak hartzaiek, ze egiten zen ihatzea moztu egiten zen, uzten zen sekatzen, eta orduan kamaina bezala erabiltzen zen, ez? Egunero ardiak kanpora irten sartu dena bustita eta ohatze bat egiteko erabiltzen zen ihatzea. Eta oraindik bada jendea egiten duena. Ederki hasier, eskertzekoa da, iraganean zauden ohiturak norakoak ziren erakustea eta oraitaraztea, eta bertzerik gabe, espero dugu zuen familiako gaztategian ere bai dena ederki jarraitzea, eta ikusi arte. Hori da, mi esker gurekin kontatzeagatik eta gure lana erakusteko aukera izateagatik. Mi esker, espero gustoko izatea. Prestatu behar dugu tipuleta eta ardigasnaren kaputxinoa. Orden, jarko dugu 6 tipuleta, erabiliko dugu bakarrik burua, berdea ez dugu erabiliko. Bale. Orden. Garritzen dugu eta mozten dugu julianan, eta jartzen dugu karamelizatzen. Kontuz tipulinarekin zen badauka xare bat bezala, eta hori irristetzen da nabala irabiltzerakoan. Horren, hautxe, kendu zena. Horren, hau kendu, ero nabala ez irristetzeko, bai? Tipulak fruktoligosakaridoak ditu, badirudi fruktoligosakaridoek eragin handia dutela bifidobakterioen hazkundean. Hasiko gara mozten. Hoi harriko dugu zuan orduan, karamelizatzen, bai?
baltzenekien ez dela basatipularik aurkitu. Bueno, hemen dugu ja karamelizatua gure tipula, bai, gure tipuleta, eta orain gehitu behar dugu ingrediente gehiago. Bueno, gure bi erramu hosto, jartzen diogu ere itxoin. Gatza eta piperra hutsa barkatu. Etiko dugu gure kollarada maizena. Horrela. Egosiko dugu pixka bat irina. Ongi da. Oporto pixka bat. Orain gehituko dugu gure salda, eta ja utziko dugu egosten. Hau, listo? Iztartean prestatzen aldugu gure gazna krema, orduan hortarako beharko dugu esne gaina. Eta gehituko dugu gure gazna birrindua. Nahazten dugu ongi ez txikitzeko eta ez erretzeko. Bueno, hau prest dugu. Hau ja està prest. Hau esperatuko dugu pixka bat, loditu hartio pixka bat, eta gero ja pasatuko dugu. Orain, esperatu. Bueno, hemen dugu gure tipuleta egosia, hemen dugu gure ardi gazna, eta montatu, orain irabiatu behar dugu dena, birrindu behar dugu dena, eta gero montatuko dugu gure tipuleta eta ardi gazna kaputxino. Orduan, hau birrintzeko kentzen dugu erramu hostua, holaxen. A ver.
Holaxe. Berrintzen dugu. Holaxe. Eta orain kontatuko dugu pizkat. Orduan, hortarako. Hemen dugu gure katilu. Aperitibo gisa erabiltzen aldena, lemizeko plater bat. Horrela. Eta den gainetik jarriko digu. Elizondoko Bagordi inguruan hor baserrian nekazario bezala, euskal txerriekin eta ardiekin. Konta iguzu, nola hasi zinen euskal txerriekin lanean? Bai, egunon. Bueno, hasi nintzen orai dela behatzi beturte hola. Bai, nik lehenago profesionalki haitzen nintzen hori eta ireikuntza obretan Iruñeko enpresa batekin, geokrisiakin etxizen enpresa. Eta ja baserrian profesionalki hasi nintzen, orduen hartalde bat baginen etxean, baina arekin eska eta hasi nintzen pixiatoi. Hemen Amaiurren bazen bat bazituena euskal txerriek, eta gustatu zaiten pixia proiektua, iparralden zuten proiektua eta hola, eta hasi nintzen poliki-poliki. Eta konta eguzu, zentzu dira txerri hauek dituzten ezaugarriak? Ezaugarriak? Bueno, ezaugarria handiena da bertako arraza bat dela, ez? Ez dela kanpotik karriko arraza bertakoa, eta, azkenean ohitute dago hemengo lurraldera. Egia da, zer industrialiti oso desberdine dela, bai hazkuntza, bai denbora pasatzen duena azteko, baina zerri lasai bat, eskualdun honba bazala buru gogorra, baina bai. Fisikoki ere baditu ezaugarri konkretuak? Bai, itxura gehiago du iberikoa bertze zelta baino, zerri zelta baino. Eta pixka bat ezaugarria dituena da, bat beharri handi betzutu, gero da xurite beltza, baina ez xurite beltza dien zerri guzi ez di euskal txerriek, ez? Unek behar ditu o bi o hiru. Bi mantxa beltzatuenak izaten du bat purdi gainean, puztena eta beltza, hanka belaunetik behiti xuriek, eta gero muturre, burue, beharrik eta ere beltza. Errapiak eta behartu xuriek, eta gero hiru mantxatuztenak, horiek izaten dute bizker erdien bertze mantxa bat, baina beti berexie bat bertzetik. Txerrin hazkuntza, kostotsua da txerri industrialenekin alderatzen badugu, zergatik aldaketa hori? Zergatik diferentzia hori? Azkenean genetikoki ez die eundeino mejoratu, eta igual ez da mejoratu biharrere ez. Orduan, ume gutxi egiten duzte paratu zerri industrialekin. Zerri industriala mejoratu dute genetikamente eta gore egiten du kriston umepile. Ose egiten dute, azkenean urteko datuak biltzen dire eta media bat ateratzen da umaldi bakotxean 6-7 ume ez, handiena. Eta gero azteko azire, egiten die kanpoan, aixe gehiago gozatzen zaiote kiloak hartzia. Nik saltzeko orduen media bat inez, 15 bat hilabete izaten duzte, eta 120 kilo kanal, ez? Xerri xuriek adin hortan izan zuen, ez dakit, 200 goiti, sebaskire.
Nola egiten duzu lan txerriekin? Umatu, hasi, saldu, ziklo guzia egiten duzu edo zikloaren zati bat bakarrik? Nik lehenbizitik argi nuen ziklo osoa eginen nuela. Ni baitut zerramak, 10 bat zerramak ontzen dut, aketza, eta egiten duzten umeak gizendu eta saldu. Bai. Eta saldu egiten dut manera desberdinetan, ez du volumen txiki edut, baina batzu tortzen zaizkit igual txikiten aituzte, saltzen dute bai, gero batzut etortzen diere eta urte bukaeran etxetan hiltzen da zerrie, hor ere saltzen dut bat obertze. Gero parte bat gaten dut kooperatiba Belaun Aldudera eta han eraldatute merkatuetan saltzen dut produktuak. Eta gero ondar partea saltzen du, saltzen nuen Iparralden, kooperatiba Belaunei, zerri osorik. Eta orai hemen Elizondon idekide arategi berri bat, apustu indute Euskal Txerrikin, eta niretako gizon postasune hemen apustu itiagola, eta hemen hain eiz saltzen orai. Eta gero beraiek argi freskoa saltzen dute. Bale, gero jarraituko du pixka galdetzen nola ikusten duzun etorkizuna, baina orain gustatuko litzaiguke jakitea zenbat irauten duen zikloak, gutxi gora bera. Ja, sortzen dire eta más o menos kontzentuta maikin, igual izatealde 50, 1000 benpin, ez? O gehiago, segun nola dauden xerrikumia. Eta ja, bereizten dut beren ameta, epatzen dut ja lote batzuk, iten dut, igual 15-zekoa, 20-ekoak, o lokesea, eta ja gaten die toki betera, parkea deitzen dena, eremu handi betera, eta han egoten die, pixke kusi hartaino ez, pixke demanda dagoen bezala, o nik usten dutela ja pres direla, nik kintual kartean iten dut kide naiz eta iten dut lana, eta beraien araudietan da, minimomio behar duela urte bat izen animali batek. Eta nik nola txikitan eta ez dut sobera atakatzen pentsuekin eta historio, luzetzen zait, eta 18 hilabete pasatzen aldi bai hilartean. Urteko momentu berdinean hasiak izaten dituzu txerri guztiak, zerri guztiak, edo urtean zehar joaten zaizkizu poliki hazten momentu ezberdinetan? Urtean zehar ez, azkenean ni xerramak aketza egin kontzentut, ernari geltzen dira ez dut, naiz gaten bilatzera, temporat bilatzera, sortu ala, guztien dut eta prestatzen direaik, o demanda den bazala, saltzen dut, o hiltzen dut, Zenbateko da Euskal Txerrien ugaritasuna Euskal Herrian? Orai, konparatuz, ganden mende asmentako konparatuz, guti. Baina egon da isokerro. Gande mende 1930 aldera, batzuk berte dute 250.000, beste batzu 300.000 txerri bat zirela. Eta 1982an hemen Pierro Oteizatarko Aldudeko baserritar batzuk hasi zielai berreskuratu nahian eta logesea 25-30 zerri zauden bakarrik. Eta orai numeroa ez dakit, seguro, baina ibiliko da amak, ez dakit, zerramak izin die 1000-etik goitizo askire, eta urtean atrako die, ez dakit, 6.000 o 7.000 xerri, ez dakit. Baina ez dut zifra eta xerri gehienak iparralden daude. Hemen hegoalden ere badago, gehien bat hemen Nafarroan, baina haide poliki aintzina atratzen. Garrantzitsua da ez, txerrien barneratzea merkatuan, espezie hauen biziraupenalerako ere bai. Bai, hor, iparralden hasi ziela raza berreskuratzen, argi zuten raza kudeatu behar zutela ongi, baina bai ere merkatuen sartu behar zutela haragi, baserritarrak iten dugu lana, baina behar dugu etekine atea animalioi ez. Orduen beraier hortara saiatu ziren eta horrekin segitzen dugu behar dugu bai ala bai etekin ekonomiko bat, bertzenaz horlako raza bat ez daik iduki. Eta konta iguzu, zeintzu dira Euskal Txerrien produktuen ezaugarriak? Ezberdinak dira bertze arrazen ezaugarriekin, bertze arrazen produktuen ezaugarriekin alderatuz? Bai, desberdina dira, hau konparatzen alda iberikoekin ez. Azkenean, xerri xurie industriala da magro ez, haragi gorri da gehiena ez, zinger zuri eta grasa eta arras guti hortara prestatu da.
Enkanbio hau, badu aixe zinger gehiago, grasa gehiago ere bai, baina horrek ere ematen dio kalidadia haragiz, iberikoare aixe grasa gehiago dute, horre ematen dio bere ezaugarria, bere kalidadia, eta hau berdin. Bai, Bertzalde, nola ikusten duzu etorkizuna euskal txerriekin lan egiteko? Etorkizunen ikusten dut, behar dela raza bazala kudeatu ongi, behar dugu bai ala bai iparralden egiten den bazala liburu genealogikoa eta raza bat ongi kudeatzeko, eta ikusten dut ere behar dugule, eta apropos dugu, iparralden badagoia sormarka bat kintoa izena, eta ni uste dut, etorkizun on bat izateko behar dugule bai ala bai hurbildu hango sormarkara, ateak edikiatugu eta behar dugu lan egin hor sartzeko. Hemen ikusten dugu zerriez gain ere bai, bertze animali batzuk badituzula, zeintzu dituzu? Bai, ardietut. Ardiet bai, azkenean baserria arrontaga da eta malda samarra, eta bueno, ardieta xierrikin hor moldatzen naiz ongi bai. Orduan diversifikazio bat egiten duzu, zergatik? Zergatik, bueno, hasi nitzela eta segitzeko ardiekin eskaizko nuen, momentu hartan inbertsioa handi betian sartzeare beldurra handi ematen zaten, enuen ere lurre eremu handik, eta bueno, hola sartu nitzen, diversifikatu nuen, eta orai gustora nago, uste dut, azertatu nuela. Baina, merkatuaren egoeren arabera ere bai, momentu batzuetan zerriek agian gehiago ematen dizute eta bertze montatzuten ardiek, ez? Bai, hoi hola da. Igual urte batean hobekio zera xerrikin, beste urte batean ardiekin, bai. Azkena ez zaude baldintzatu gauz batera bakarrik, baduzu bi aukera lanare ematen du, ez? Baina, bueno. Hola, uste dut, ondarreko zenbat urtetan azkenean bilatu dut, baserritarra behar duela bakarrik gauz batera jokatu, eta uste dut behar duela bat baino gehiago izen. Azkenean hipotakatzen zera batera bakarrik gaten bat zera. Eta ardiekin nola lan egiten duzu? Ze produktu ateratzen dituzu edo? Nik, bueno, hemengo egozein hartzai bazala ez, bildotxa saltzen du tratante bati, eta gero esnea bai saltzen du otoi erronkari sormarkara. Bueno, ni pixek karri dut muestra bat, nik merkatuetan ateratzen duten produktua ez. Dena da opateak o dena ondua ez, ni merkatuetan ateratzeko naiz haragi freskoekin gatena, orduen iten dut dena elaboratu, ondu eta kuretu eta saldu. Orduen, pixket dutena da chorizo pikantia, saltxitxona, gero, bueno, artekie, magra, urdai azpikoa, gero izaten dut ere bai solamue ondute dagona, eta gero pateak ez. Hau da odolkie ja kozinetu da, ja idekit olola jateko ez. Pate bat bazala, o bakotxean nahi duen bazala. Gero badut hemen pate de gantxigorra o txitxarron deitzen diogune, hau de pixet zinger zuri eta haragiekin indako pate bat. Eta gero, bueno, gehiena zagutzen dena igual da, hau ez, patea. Patea gibelaikin egin, pate kanpaina deitzen dena. Bai, eta, bueno, azkenean erramea dut ez, txerrikin iten aldiela 1000 produktu, bakotxaga aukeratzen dugu ze nahi dugun egin, o zer dugun errexo saltzeko o manejatzeko. Bakit hemen, bueno, arategi berri betea saltzen dut horre Lizondon, eta hor egiten die beste gauz ez, kesi saltxitxak, kesi buruekin egiten duzte olako fiambre bat, eta, bueno, ite aldien 1000 gauz, nik oktut, eta, bueno, momentuz okin segitzeko asmoa dut. Gaur testatu behar dugu, aza eta porru fritata. Hortarako, bueno, usten duzuen bezala, aza, porruen, erabili behar dugu kaiena bat, grazi pixka bat emateko, ardo txuria, gero gure arroltziak, gazna birrindua dugu hau, jogurra, eta gatza eta piperra. Bueno, hasiko gara, erran bezala,
bertzetan ez duten bezala, porrue ongi garbitu. Gero, aza ere nahi dugunera txikitu eta garbitu urian. Bai. Alde batetik. Eta, orden, behar dutena da, frijitu aza, frijitu barkatu. Moztu aza guzien, eta jarriko dut eskurridore batean garbitzeko gero, bai? Zati gogorrak kenduko digu. Orain hauxe dena, puian pastuko dugu, garbitzeko. Arrontzikin ikusten baduzu eaza, bueno, osto-zozto garbitu ditzakegu ere bai. Orain, biztartean, txikitu behar dugu baratxuria eta baita ere porrue. Eta hoxe jarriko dugu zartaina. Eta orain porrua egin dugu. Eta beren, zartaina. Eta orain, zuen jarriko dugu, bai? Eta gure aza ere bai. Azak potasio, burdina eta fosforo kopuru nabarmenak ematen ditu.
jarri behar dugu pipermine, bai? Nada, indila bat bizatitan, gero ardo txuria, eta oren gatza eta piperbeltza pixka bat jarriko dugu. Eta utziko dugu pixka bat xurgatzen ardoa. Alkohola erretzea. Eta tite prestatu egoinde. Biztartean, prestatu behar dugu. Sei arroltzen. Ongi da. Batan 20 gramo gazna birrinduen. Hamar bat jogur. Eta hoxe dena eta hemen jarri behar dugu egin dugun barazkiak. Hau da, aza, porrue, baratxurie eta kaiena. Hoxe dena nahaziko dugu. Orain, molde batean jarri behar dugu labeko papera, hementxe jarriko dugu fritata, konfitatu dugu tomate batzuk, labean egin ditugu. Hori, olio pixka batekin, eta jarri dugu belar batzuk, hau da oregano pixka bat, albaka, eta labea palean egin dugu. Erosten aldire ere bai, zaten dire konserbetan, dendetan, baina prestatu. Horrela, eta orain jarri behar dugu gazna gainetik, gazna birrindua. Eta hauxe, hori, 30 minuto, labera ere bai. Nahiko. Eta orain, labera.
Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.